Nire izena Miren Argi da, lotzatia eta aldi berean gozoa naiz. Nire zorlekua Euskadi da, lur berde eta emankorra, mendi zoragarriz osatutako paraje liluragarria. Gustoko dut nire familiarekin egotea, kirola egitea, runerra naiz. Horrez gain nire lagunen lagune naiz eta entzun ondo. Animalista naiz. Miss Spain da Miren Argi, Miss bat da, bera, pertsona oso segurua da, berak esaten du feminista dela, bera bizi delako mundu aldrebesan, ezta? Eta zergaitik egiten dugu, azkenean berak ematen digu askatasuna handia edo zer esateko, bera umoreen bidez eta ironien bidez soltatzen ditu gauza batzuk, normalean hori esaten badozu, ez dira ondo sartza. Azkenean guk nahi genuena zen estereotipoak kritikatu. Sentitzen naiz oso pozik, baina oso urduriz hori konektatuta egon binaz eta hori arretaz eta kontzentrazioa lantzen, arnaza hartu eta aurrera hori enbiot. Ai, ama. Oholtzara igotzen nazenien, ni naiz arreta. Eta beste guztia pertsonajea da, edo izan behar da, hori horrela da. Nik uste dut ni nau hor atentzioa jartzeko, baina pertsonajea da berba egiten duena. Berak hartzen du nire gorputza. Mario, benetan, idatzi ja. Pertsonaje bat lantzeko hainbat bide daude. Adibidez, landu aldozu testuan oinarrituta. Landu aldozu ekintzak egiten, landu aldozu improvisazioak egiten. Topatu biozu lekua batzutan, gertatzen da jartzen dozu peluka bat eta jadekozu pertsonajea. Eta beste batzutan ikasi biozu oso ondo testua, egin biozu irakurketako lan, sakondu biozu gehiago. Depende, hori batzutan ataratzen da holan eta beste batzutan ez. Oso sakona izen bida implikazioa, azkenean interpretatzen duzunean, ipini behar duzu dana, zure arreta guztia egon behar da pertsonajean, zure gorputza da pertsonajeen gorputza, zure ahotsa aldatzen da pertsonajeen ahotsa izateko, orduan egon behar zara, edo behintzen ni bizi dut horrela, egon behar zara superadi eta horretan orduan implikazioa oso altua da, eta izan behar da. Honek irakatsi dit mugitzen, ibiltzen, hop! Sasoian egoten, liran. Pasioa arte eszenikoan nik uste dut betidanik eduki dudala, txikitatik. Beti gustatu zait dantza egitea, abestea, eta 28 urtegaz egin nuen beste ikastaro bat, Rosa Martínez Zegaz, eta zan, taller de teatro para jugar con las emociones para no actores. Eta han sartu nintzen eta deskubritu nuen nire burua, nire pasioa eta dana, eta hortik aurrera ja hasi nintzen ikastaroak egiten. Gainera galdetu nion nire irakasleari, Rosaria nahi nuela hori egin, ez dakitzer, eta berak esan zoztan hori egin behar nuela, joen eskola batera, eta han ikasi eta prestatu ondo, eta hortik aurrera errezagoa zala lana egitea mundu honetan. Eta uste dut gutxi gora bera hortik abiatu zen edo hori zen da nire bidea.
sormen prozesuak garatzeko inspirazioa edozen lekutan topatu aldozu. Niri normalien adibidez daukate idei bat buruan eta hortik ja edozer gauza erabiltzen dut inspiratzeko, ze dena deko zeo zer. Bizitza da inspirazioa. Nik behintzat niri horrela gertatzen zait. Un jumento, un pollino. ¡Ay! ¡Ya sé! Eres un asno. Bera da Nerea eta Pinotxona egiten du. Orduan gure protagonista da. Eta hori, nik egiten dut hemen bebai Maitagarri, Pinotxon laguna, Metxa oso pertsonaje divertigarria dala. Bebai asko gustatzen zaidana da kartzeleroa. Eta gutxi gora bera, hori egiten dut, hori pertsonaje pilo bat. Oso interesgarria da horregaitik gainera. Taldean egitea lana oso divertigarria da, uste dut oso aberasgarria dala. Ze azkenean zuk egin aldozu era batera, baina zure kideak beti lagundu aldizute hori hobetzen eta hori aberazten zure pertsonajen mundua. Holtzan gainean nauenien, normalien, oso pozik sentitzen naz, gustatzen zaite egiten dudana, orduan, eta gainera sentitzen dut, lortu dozu, hori izen da zure erronka eta lortu dozu. Gero batzutan bebai, urduri, ze azkenean zauz jende aurrean, eta hori bebai jartzen dizu leku baten, ez dala batzutan hain erosoa. Baina naiz eta izan horrela, sentitzen naz pozik.